Bai, bai. Kaixo guztiok, kaixo gazte dantzariak, segurako herritarrak, kanpotik etorritakoak, agur bero bat, batez ere bero bat, guztioi. Gazte dantzari topaketa aurrera doa. Atzo aurkezpena eta plaza dantza egin genuen hemen plaza honetan, segurako plazan. Gaur goizean zerainen egon gara, mendi bilaldi eder bat egin dugu, eta han dantza eta gure kulturarekin zerikusia duten tailerrak egin ditugu. Arratsaldean segurako kaleetan zehar kale jira egin dugu. Eta orain hemen aurrean dantza desafioa prestatu dugu eta hemen bertan aurkeztuko dizuegu. Dantzari gazteak 9 taldetan banatuta daude eta talde bakoitzak egokitu zaion urtz taldearen musika baten inguruan koreografia bat prestatu du eta hemen aurkeztuko du. 9 koreografia hauek hemen aurrean aurkeztuko ditugu. Eta egin duten lana baloratzeko epaile talde bat daukagu hementxe nire eskubian. Hauek dira haien izenak. Juan Carlos Ornat, Atarrabiatik etorritakoa, Adeli Fernandez, Dulantzitik etorritakoa, Izarra Urdaileta, segurako alkatea eta segurako herritarra, eta Maialen Ubarretxena, Donostitik etorritakoa. Beraiek egingo dute zuek egindako edo prestatutako lanaren puntuazioa. Puntuatzeko erabiliko dituen kriterioak edo erabiliko dituzten kriterioak honako hauek izango dira. Dantza tradizionalaren erabilera. Bigarrena, sormena eta originaltasuna.
Hirugarrena, musika eta dantzaren arteko lotura. Laugarrena, adierazkortasuna, eszenaratzea, hau da, konfiantza daukazuen, hemen dantza egiterakoan. Eta bosgarrena eta azkena, koherentzia eta egitura egin duzuen dantzarekin, koreografiarekin. Baita ere esan behar da, puntuazio erdia beraiek emango dutela, eta beste erdia dantzari gazteek, zuek talde bakoitzak emango du bere puntuazioa, besteek egindakoaren lana baloratuz. Hori izango da gaurko emanaldia. Hasi gaitezen beraz desafioarekin. Lehenengo taldea, ez kontuz, ordena hitz egiten ari naiz. Parte hartuko duen lehenengo taldea, hirugarren taldea izango da. Eta hauek sugeen dantza den koreografia eskainiko digute. Gogoratu, musika guztiak urtz, musika taldearen eskutik hartu ditugula. Beraiek eman digute ere baimena eta guk oso gustoz hartu dugu. Beraz, hirugarren taldekoak atera zaitezte, sugeen dantza dantzatzera. Prestatu zaitezte ondoren lehenengo taldekoak.
Oso ondo, txalo handi bat. Hirugarren taldeak sugeen dantza eskaini digu. Beraz, txalo handi bat, beste txalo bat emango diegu lehenengo taldea izan da. Eta ez da erreza izaten lehiaketak astea. Beraz, beste txalo bat emango diegu, ez? Bueno, claro, orain puntuatzen ari dira eta dena konzentratua daude horretan. Esan dugun bezala, bigarrena ordenean bigarrenak parte hartuko duena izango da. Lehenengo taldea hemen daude prest. Kaixo abestia, musika erabiliko dute. Urtz taldea Kaixo musika erabiliko dute haien aurkezpena egiteko. Aurrera beraz, lehenengo taldea. Kaixo da musikaren koreografia ederra eskaini digute lehenengo taldekoek. Zazpigarren taldekoak dira hurrengoak, orain puntuatzen ari dira, baina zazpigarren taldekoak prestatu zaitezte alde zutenean, eta zuen kasuan ez gaitu inork musika edo abestia eskainiko digute. Prestatzen nahi dira beraz zazpigarren taldekoak. Bai, komentatu behar da, sari bakar bat dagoela. Bederatzi talde dira, baina sari bakarra dago. Eta sari bakarra hau da, Urtz musika taldearen emanaldi batean gaurko koreografia erakustea. Hori izango da, ez dakigu momentu honetan, noiz izango da emanaldi hori, baina hori izango da. Urtz musika taldearen emanaldi batean gaurko koreografia erakustea. Bakizue beraz, lehenengo lortzen duenak lehenengo puntuazioa edo lehenengoa, hor izango du aukera Urtz taldearen emanaldi batean parte hartzeko. Hemen dauzkagu ja zazpigarren taldekoak, hauek dantzatuko digute ez gaitu inork musikaren koreografia. Aurrera beraz.
bada norko nartu hori ala dela zaila bada ez da zinezkoa zaila bada badago lotzea ta eroriz ikasten bada oinez has gaitezen bidea egiten Txala handi bat ez gaitu inor geldituko zazpigarren taldeak eskainitako koreografia. Ederra izan da, besteak bezala, orain puntuatu ondoren, laugarren taldekoak izango duzue aukera. Hautsa astinduz izango da zuena. Orain da laugarren taldea. Ordenean laugarrena eta laugarrena. Badirudi puntuatu dutela, laugarren taldekoek, eta orain prestatzen nahi dira. Eta prest daudenean hasiko dira, hautsa astinduz koreografia eskaintzen. Laugarren taldea, aurrera beraz. Beste musika bat jarri diete, hautsa astinduz izango da, hauek aukeratu dutena.
Laugarren taldeak hautsa astinduz koreografia eskaini digu, benetan hautsa astindu dute, bai. Hurrengo taldea puntuatu ondoren, 8. taldea izango da. Hauek Olur musikarekin bere koreografia aurkeztuko digute. Beraz, 8. taldea prestatu dadila Olur dantzatzeko. Prestatu bat daude, aurrera beraz, Olur, 8. taldea. Olur musikarekin egin dute, aurkeztu dute bere koreografia, 8. taldekoek, oraingo honetan 5. taldekoak izango dira, eta hauek esaera zahar batean oinarritutako kanta bat da, Xoxoak beleari ipurbeltz eskainiko digute, eta hauek izango dira 5. taldekoak. Prest daude beraz, 5. taldekoak, Xoxoak beleari ipurbeltz. Yo
Bosgarren taldeak eskaini digu, Xoxoak Beleari Ipurbeltz musikaren inguruko koreografia. Urrengoak dira bigarren taldekoak. Eta haue Bulebarreko Erlojua eskainiko digut. Horra da, epaile taldea, lanean, jotazu, lan gogorra, berai daukatena. Bigarren taldea prestatua dago, Bulebarreko Erlojua eskainiko digute, aurrera. Bulebarreko erlojuak taupada kolpe tristez darrai, baina bizitzaren orratzek ez dute atzera egin nahi. Bakarrik nago isildeslai, galdu gintuen trenaren zai, oroitzapenen erruz orain, enaiz amets egiteko gai. Iraganaren benetan, aztuta utzi genituen, gure sekretu etxituak, itxaropen esituak. Zure diamantezko begiek, bihotza urratu ziraten, hondartzan ez dago perlarik, maskoru txerrudak besterik. Bigarren taldek eskaini digu Bulebarreko Erlojuaren koreografia. Puntuatu ondoren, seigarren taldeak egingo du bere emanaldia, eta hauek eskainiko digute ez etxi, ez etxi. Hemen daude seigarren taldeko aia prest. Hauek dira azken bigarrenak, ondoren beste talde bat eta amaituko genuke gaurko desafia. Seigarren taldea prest dago hemen, ez etxi koreografia eskainiko digu. Aurrera bet. Zul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Itzul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Ametsak iskali dira, damuaren aparretan. Izarrak itzali dira, zure beki ospeletan.
Bai. Bueno, badirudi azkenean konpondu dela, beste mikro mota bat erabiliko dugu, bueno, eta hemen aurrean daukagu, 6. taldea bukatu dute, eta 9. taldeak egingo du azkeneko emanaldia. Beraiek sugeen dantzatuko digute, eta txalo handi bat emango diegu hor itxoiten egotegatik, noski. Pazientziarekin egon dia. Beraiek orduan 9. taldea, azkeneko taldea da, eta sugeen dantza eskainiko digute, aurrera. Bueno, ikusi dugu 9. taldea sugeen dantzarekin, eta honekin amaitu dugu 9 taldeen emanaldiak. Hor ikusi ditugu 9 talde urtz talde, musika taldearen musikak erabiliz, haien koreografiak. Orain emango ditugu 5-10 minutuko atseden alditxo bat, bitartean hor dauden epaile bezala lanean ari diren Juan Carlos Ornat, Adeli Fernandez, Izarra Urdaileta eta Maialen Ubarretxenak, beraiek erabakiko dute zein den haientzat, eta noski zuek emandako puntuazioa gogoratu. Puntuazio erdia da epaile taldeak emandakoa, eta beste puntuazio erdia izango da talde bakoitzak beste taldeen puntuazioaren emaitza. Bi horiek elkartuko ditugu eta hortik aterako da garailea. Garaileak gogoratu sari bakar bat daukagu, eta hauek urtz musika taldearen emanaldi batean gaurko koreografia erakustea izango da. Bueno, zein lortzen duen, hemendik 5-10 minutura esango dizuegu. Beraz, bitartean, 5 minutuko atseden alditxoa. Agur.
Maite dut itxas debekatuen xarma, sirenen kantu tristeken bihotza zauritu arran. Maite dut portu zarren krosalu saia, ene itzuleraren zainoiz neskarik egon ezarren. Akordeoi melodia, taberna galdu batean, orbiturik xuxurlatu. Izarren dizira gauean, ekaitzondoko bareak ametxortzia estaliarren. Maite dut hodei ertzeko hortzadarra, desioena ingurak itxasondoran araman arren. Akordeoi melodia, taberna galdu batean, orbiturik
taberna galdu batean. Orduan, lehenengoa dantzatzen duenean, komentatuko du sorpresa bat dagoela eta etorriko dira, eta hemen argazkitxo bat ateako dugu, listo. Aia bukatuko dugu. Aia macho. Aia macho hori zen bestia. Victor Ayape. Victor, Ez? Aia macho, ez dut hasi nahi. Zer hori ditu Victor Ayapetaz? ez. Un esplotado, 10 urtekin kriston errakasta izan zuen. Oain dela 30 urte. Ja, baina... Baina entzun Ez, 18 urte betetzean. Ja, kabo. Nik orduan euskan 90 piko, baina... Ja, bai, baina memoria ere. Bai. Zer. Ez. Baina bakarrik sari bat dago. Bakarrik sari bat, bai, baina normalean aipatzen ditu. Bai. Hirugarren lekuan, talde, 9. taldea, zure dantza. Bai. Bai, venga. Bigarren lekuan, 7. taldea, ez gaitu inork geldituko. Eta lehenak, 4. taldea, hautsa astinduz. Vale. Puntuazioa, bueno, listo ya, ez? Bai. Torri. Bai.
etorri dia... Bai, ja, ikusi. Esan diete de urbiltzeko. Bai, Gero bai. Bai. Bueno, azkenean emaitzak hemen dauzkagu. Gogoratu 9 taldeek parte hartu duzue eta ez daude 3 sari, baina esango dugu 3., 2. eta lehenengoa zein den. Bale? Pixkat emozioa emateagatik. Bueno, 3. geratu da 9. taldea Sugeen dantzaren koreografiarekin. Txalo handi bat beraiei. 2. geratu da 7. taldea Ez gaitu inork. 7. taldea 2. Eta lehenengoa, eta txapelduna, eta hauek jasoko dute, saria izango da Urtz musika taldearekin emanaldi batean parte hartzea, izango da 4. taldea Hautsa Astinduz. Beraz, etorri ona, 4. taldea etor dadila ona. Etorri. Venga, 4. taldea etorri. Ba, 4. taldea etor dadila ona. Orain berriro dantzatu behar duzue. Hori da. Saria bai, baina zigor txiki bat ere bai. Berriro dantzatuko dute Hautsa Astinduz musika. Aurrera beraz, 4. taldea. Luego les llamas a los de Urtz para darles las camisetas. Ona etorriko dira. Etorriko dira. Eta be, hemen. Zuen gartzelantan Botere zaindari hauniz ditut segika Kanpaiotx mingotxak urrunean Borrero aizkora zazatai Argia lagun hautsakin duz moa Legetik iesi musika horiek bortizki kolpatzen didate bihotza atzera etengabe doazen erloju horrazan narroxak arantzik gabe loratzen diren zelaietan askatasunaren taupadetan zinuzteagatik errudun bihurtu naiz otxoen ulua uzakur zaukaz hitzeko ez dira gagagai Argia lagun hautsakin duz moa legetik iesi musika horiek bortizki kolpatzen didate bihotza
batekin agurtzen ditugu, laugarren taldeko dantzariak, gazte dantzariak, eta hain etorri ona, etorri laugarren taldekoak, ona. Bueno, hain sorpresa txiki bat daukagu, eta gaur urtz taldeari dedikatu diogu, ez, gaurko emanaldi hau, bai. Urtz taldeko Xabi Camarero, Dani Vicente eta Ander Hurtado hemen dauzkagu, eta haien musikak kantatu eta dantzatu dituzue. Orduan txalo handi bat, hemen ditugu eta eskertzen diegu haien presentzia hemen gure artean, Segurako plazan. Eta gure, oroitzapen bezala, emango diegu berai ere gazten topaketako motxila bat, kamisetarekin, Erikak emango die, pasa aurrera. Eta nik uste merezi duela ere bai, ja hemen daudela, guztiekin argazki bat ateratzea, hemen jarri, atzean hori dagoela, hemen jar zaitezte topaketako partaide guztiak, hemen jarri, eta argazki bat ateako dugu ja, zuekin. Venga. Jarri, bildurrik gabe eta azkar. Batzu makurtu, beste batzu zutik. Venga. Bueno, eta argazkilaria hor daukagu. Bai. Join. Bai, kamerak entzen danean, argazki ateako dugu. Jarri erdian. Bueno, eta epaileak ere animatuko ditugu sartzen, ez? Venga, epaileak ere bai, venga. Venga, bildurrik gabe. Laguntzaileak ere bai, noski. Laguntzaileak. Venga. Erika. Venga, denak erdira. Zagit. Bueno. Venga. Bueno, nik ateako eba. Venga. Musika pixkate jarriko dugu, ez? Musika pixkat, ez dago musikaria. Bueno, eskerrik asko eta txalo handi batez bukatuko dugu gaurko. Bueno, emanaldiak topaketa jarraitzen du eta gero afaldu ondoren bakizue Goierriko geografia ezagutzen jarraituko dugu eta gaur daukazue Mutiloan izango duzue hango festak eta bueno, eskerrik asko etortzegatik, eskerrik asko ikusleak ere bai, horregotegatik eta aurrera da, beste bat arte.